Nahiko. Está dene hautsibar al detalle, butakas de cuero, tal y esta de arena. Es. Ben, usaiakin eta tokiarekin eta, ni uste. Ulertzen dela zer egin. Jota, dene urte izateko baina ikaragarri nago kasu montaz. Eskerrik asko. Baina bai da gauz pila bat obetzeko, minio. Era humildade osokin arranta ari digute eskutartean. Ostari. Humildade zer, pero ez es un zarrari. Bai. Claro. Eri atetzen altzaio, hau dire 75 hektareaz de espazio estenik. Porque erabitzen alduzu edozer gauzterako, para recrear una batalla, para recrear cualquier evento. Igual zuzendariak garaten dugu egiteko beste bat. Beste bat, ba, exitizan dolako. Gustora, hemen intentzioa dugu, ez da horrein dikan seguru, ahi, zer, baina da, lehen goitura zarrak hemen espazionetan agertu horazte dena, bai, txondorren asuntoa, egurran ara bai, egurra lantzen zutenak, larrua lantzen zutenak, arria lantzen zutenak, enak hemen jarri erdi aroko erriska bat ezala, ez? Hala torko zen jendeat ikusiko zuen, ban hola zen iraganean hemen. Hori da. Holako zerbait ere egin nahi da, hori denboran poderioz joango gara poliki-poliki haber gauzatzen den edo ez. Hasiera batean txondorraren egitasma aurrera atera da, eta ongi du haien, haber zenbat ikatzateratzen den, eta gu haitz pozik, guretzako ere esperientzia haitz unkigarria da hemen lotan egitea bertan gelditzea, eta gau ez txondorra zaintzea, eta hori ere esperientzia polita da. Eta gero badago, jendia hemen egon hau ikusi eta apuntatu dena gau bat pasatzeko hemen. Baiz, esperientzia bizi nahi du, hori bera, azten zu jitu usai bat, ez dut zuzera gintzen. Hola xe jungo behare, bai, etxera deatzen ganean, sumatuko deu. Eta gaitzen, non nintzatezen, non nintzatezen. Bai. Baina gala pasatzi hemen izan bieu. Bai, gero, gauz polita, eta eguldi hona ite mali maduta zeru izar, eta lasaitasun bat. Baiz polita. Oie, el juego como da? Baina, hasiko gara, azte buru. Azte buru, ez zabal. Arratxaldez bat, eta hor, abestia eta lengo historiun. Gustatuko elkartzia egizon hori, eh? A ber, tortzen den egunen batean. Ez ez dure gustatuko. Hori ingo du, hori etorko da Mona, bere aurrekin hor zuto nun jarriko da, eta hasiko dira horrek, Mona, kontatu ikatzen historia. Eta hasiko da Mona, eta turistiko jarriak, eta tal. Hora, izango da, neko polita da. A ber, Euskal Telebista tortzen den, eta maten dira. Ba, etorreko zein. Hala ere, guk aurten ari gara egiten hau zanditze obrak hautu eta irekiera aitza abu esintzen ez du izan denborarikan ekipo guzti ongien kasatzen eta duen horregatik ez da inbestein behar zitu ez komunikazitu ez behitzen behar zitu hobe da, dena ongi segutu etortzen da, endian ongi segutu eta gero behin ekipo guzti ongi dagoela ongi funtzionatzen duela denak orduan ja egin eialdi ondiak egiten hasi. Orduan ja zaude pres hori dena ongi absorbitzeko. Aztela, azte esan dutan ja, izan genituen arazoak, zetortzen jende pila eta kolak egiten jateko eta egizeko. Baina ez duzu ezagutzen zure tokia eta baina hori kolak kudeatzen dut. Maiak falta, eta egizeo, orduan da, una muerte por éxito. Claro. Eta inoiz ez duzu kalkulatzen nolako udazkera izango zuni. Hori ere. Ez, borge, bida, gure nola gaude, manga motzetan, ila jabenduan, eta horre esatezu. Eta gero aurrei hemen irakusten diogu, ere bai, gure pertsonaien. Hau da, basi, mengo baskota. Ni naiz Olentzera, eh? Olentzera.
hilabete bat edo, olentzero, horko zuaik horretan, utzi zigun mezu bat. Erran ez, aurtengo neguan negu gogorra izango da, eta mesedez lagundu 20.000 kilo ikatz egiten. Eta guk erran genuen, ados, guk hemen irrisari lanen badugu baso handi bat, eta ematen du egun pila bat, eta orduan, ekarri genuen egur guztia ona, xietu genuen, prestatu genuen, eta hasi ginen txondorra egiten. Eta egin genuen lehenengo gauza izan zen, plaza hau prestatzea, dena zabaldu, txukun-txukun jarri, eta gero, hasi ginen, egurra jartzen lurrean, holako egur txikia, luze-luzea, eta egin genuen borobila handi bat. Dena lurrean poliki-poliki jarrita, eta horrek izena du, sarea. Hori jartzen azpian, sarea. Gero, borobil erdian, jarri genuen holako egurtxo bat, eta egur horren kontra hasi ginen pilatzen egurra. Poliki-poliki, plasta, plasta, plasta. Bai hartu zuten holako altura, sartu genion gainetik egurra handi hau. Ikusten duzu egurra hau? Horrek izena du, alkatia. Eta hori jartzen dazutik erdian, eta gero, ia bazterrean geneukan egur guzio horren kontra pilatu genuen, eta guantzen egiten txondorra galeta hundia, galeta hundia, galeta hundia, eta da munduko hundiena da. Oita 5.000 kilo egur. Da pila bat egur, pila bat hori, Bueno, behin egurra dena jarri genuela, gero hartu genuen osto idorra, orbela, holakoa, eta egur guzia tapatu genuen. Tapatu, eta gero lurra. Lurra bota genuen, eta dena txukun tapatu, eta hor goian erdian zagon egur hori. Nola izena du egur horrek? Alkatia. Alkatia, Eta zer dago hemen barruan? Sua. Baina zer hartzen duzu? Egurra. Eta egurra eta gero dago ostoa, eta gero dago lurra, Bai? Eta gero, guain dela aste bat, etorri zen, gonbidatu genuen Iñaki Perurena. Izagutzen duzu Iñaki Perurena? Bai. Harri jasotzailea? Harri jasotzailea, bersolaria, poeta, antzezkea, gauz bila egitezu Iñaki Perurena. Eta etorri zen honat, eta guk egin genion omen alditxo bat, eta berak piztu zuen txondorra. Nola pizten da txondorra? Ba, ateratzen da hor goiko egurra hau, nola izena du egurra honek? Alkatia. Ateratzen da, eta horrek usten du tximenea moduko bat erdian, ez? Eta gero? Bartuz! Bilan! Abizko! Gerrian, gerrian bat duzu egurra. Jandu, jazta. Hortako alkatea, ateratzen da alkatea, horka ditzen da tximinia, eta hortik hartzen da zu horretatik brasa, eta hortik barrua sartzen da. Ere ikusko ditugu argazkiak, hola gintzen inakitu dira. Sartzen da egurra eta zua, eta gero, botatzen zaio betagarria. Betagarria da egur xea, hola egur txikia, hor barrutik sartu eta zu hartzeko. Eta hor din, ez hartzen da zua gora, hori tapatu egiten da, eta hartzen da ikea hola zua besoa, hemen zutu egiten betela. Zua besoa ikea botatzen. Bai, Andoni? Bai. Gola da, Bai, bai. Bai, eta egiten ongi. Bai. Bai, hortan. Irakaslearen irakaslea. Andoni da txondorrak egiten hobekien dakiena. Andoni ari zer bilakasten guri. Bueno, eta gero egin genuen txabola hori, izan ere behin txondorra piztuta dagoela, ba, norbaitek egon behar du txondor zain. Zergatik, hemen barruan sua dago, eta ba, aizea undiz baldin badago, edo zuaik bat gainera erortzen bala ama da, eta txondorra ireki hartzen du basoak sua. Eta ez dugu nahi basoak sua hartzea, ez da? Oso hortako egon behar da hemen norbait ere zain. Eta hemen egoten da txondor zain, Iker? Opa, Iker? Iker egoten da txondor zai aste burutan eta astean zehar, eta ni ere bai, Eduardo ere bai, hemen dago, Eduardo. Hemen egoten gara txandak egiten, eta gaueko soinuak aditzen, hemen hauean entzuten dira txoriak, eta basa jauna, eta lamia horrazten erreka, gorbeian bada erreka bat,
Da, bueno, dan, haiko unkigarria hemen gau bat pasatzea, eh? Bueno, behi, ja eman dio guzua, piztuta dago, eta erabiltzen dugu, makina handi hau, ikusteko, non dagoen ja itzatza eginda, eh? Baten gara ukitzen horrela, haber, hon sartzen den edo non ez, eta makina honek izena du, aga. Aga. Eh, Andoni? Bai, aga. Aga. Eta alio dikusteko non dagoen ja ikatza egina. Ongi, orduan, egur honek zeizen duen honek. Horrek izena du, siestua. Eta honek? Horrek, siesto txikia edo miaskia. Vale, eta hau, hau Andonik esplikatu dugu bekiko, hau zertako da Andoni? Eta zeizen duen, eh? Rastrillo. Oida, behin ikatza eginda da zagoela, lurrak entzentzaio, eta honekin ikatza ateratzen da txondor. Makoa, makoa. Ha, honekin, honekin. Hala, makoa. Horekin ikatza da ikatza atere eta honekin... Oida, honekin, makoa izena du honek. Ikatza da ikatza hortik atera, eta honekin, ikatzen hemen dago eta hortik anonat baztertu. Porque hemen buetan, egiten da egiten da ikazkina. Ez, sisteko ikatza. Hemen aterako dio olako ikat buskak, ederrak, porque hor barruan egurra hundia dago sartuta. Eta bueno, a ber, hork nahi du egin galderaren bat. Zegurra dago barruan. Zegurra lehan, iraganean, lehen, egiten ziren txondorrak segunta ze baso garbitzen zen, zerra nahi da. Asoak sortzen du egur pila, aizeak botatzen du egurra lurrera, eta barta, orduan egiten zuten alen da, mendima zela edo asoak garbitu egur guztia atera, eta tokatzen den egurrakin egiten da txondorra, hau da, gaztain ondoa, aritza, bueno, hor dagoen egurrakin egiten da, eta hemen sartu dugu batez ere, aritz amerikanoa. Baina normalean egiten zen, hemen guain dela lareun urte adibidez egingo zuten, hemen txondor bat, hemen gogur guzia bilduz, han gainkaldean beste txondor bat, beste egur mota batekin, han beste bat, zen segun tokian ze egur zagor. Ze egur dao berena ikatzei? Hola, txondorra erbar dao lentzero. Zenbat denbora egon behar da txondorra piztuta? Hemen, gaur da zortzigarren eguna. Agola txondorra piztuta. Eta... Eta ja hortik aurrera prozesoa, bizkin dut egin eten da, beste, ikatzen dut, zuti errefreskatu. Eta hiru bat egun pasatu dutu horrela. Dena horbela guztiak entu, lurrari dena reziklatu errefreskatzeko, eta hola hiru egun. Gero ja zitzen alda batetzen. Bai? Eta beste galdean, nola da txondor danza? Ba, hola da. Eskete? Eta jarraitzen egon zuen ikusten, bat horri hau ditu. Zer txutu. Bate txondor kainan egin dut dantza, eta bost lagunek hemen gori. Hada, antza bat oso ikusgarria. Horka, hartzen da abiadura handia, bueno, zera marka ikusgarria. Horren, horren ikusgarria.